Bueno, gaur unibertsitate publikora etorri gera. Orain dela urte asko gu ere ibili ginen unibertsitatean. Urte desente pasatu dira. Baina unibertsitatea beti izan du da ideien leiarako esparru bat eta ametsak eta sorkuntzak eraikitzeko esparru bat. Guk aspaldi esaten ari gara Espainiar estatutik ez datorrela ezer onik Euskal Herriarentzat. Gaur hori esaten dugu Nafarroan, Iruñan, gure nazio zarraren hiriburu historikoan. Gaur esatera gatoz aspaldi esaten ari garena. Espainiar estatua involuzio antidemokratiko nabarmen batean dago eta orain estatu kolpe digital bat eman dute Turkiarrerara. Orain posible dituzte web orrialdeak istea inongo agindu judiziali gabe. Lehen raperoak sartuak dituzte barruan, altsasukoak, preso politikoak, mundu guztiak. Eta honek esan nahi du argi eta garbi Espainiar demokrazia deitzen den hori, gero eta turkiarrantza handiagoa daukala. Eta gu gaur hori salatzera gatoz, eta baita ere konpartitzera gazteekin erreflexio bat. Gazteei esan zitzaion, neoliberalismoak askotan esan dio, posible dela nolabait ere ikasten baldin bada, eta masterrak egiten badira, eta hizkuntzak erabiltzen baldin badira, bizitza estable bat izatea. Kapitalismoak engainatu egiten du jendea, hori agerian gelditzen ari da, eta gu gazteak gonbidatu nahi ditugu, ez bakarrik belek esan duen bezala bozkatzera, baizik eta egunero beste motatako jendarte bat Euskal Herrian eratzen.